company Bona Euskal Herria eskatuna! Leno, kaldian ikustu esala. Bai Nafarroko gobernuan eta bai Gasteizeko gobernuan unionistak zeudela, gobernatzen zutela eta lasaitasun batekin. Eta, bo, nik uste, gure txian bentzat horrek alarma guztia piztu zituen. Todo esto nace en torno a finales del 2009. Yo creo que hay que entender el contexto que vivíamos. Pues era un contexto de ilegalización de la izquierda abertzale. A la vez había o estaban empezando a aparecer los primeros síntomas de una crisis económica, unos ciertos niveles de descontento. La Alternativa es parte del acuerdo de Guernica, el acuerdo de Guernica convocado esta manifestación y luego creemos que... Bildu eratzeko, nik esan genuke lehenik ezkerra bertzela bere eztabaida estrategikoarekin orubea finkatu zuen. No estamos ante un regate en corto a la normativa legal, sino ante un paso coherente con nuestras decisiones y compromisos por construir un escenario de paz y soluciones democráticas desde donde desarrollar nuestro legítimo proyecto político. Eta oru horren gainean, lehenengo urratsa earekin lortu arte akordioa izan zen. Mezua jaso genuen, ez da, ba, ez laben alde, bezik, ez da, ezkerra hartzaren izenean, eta biltzeko proposamenekin. Bueno, modu diskretuan inbeharreko zerbait, eta ba, bilera bat esan. Ezkerra bertzaleak erabaki garrantzitsu bat hartu zuen, eztabaida historiko bat burutu zuen, eta eztabaida horren emaitza izan zen, aurrerantzean bide politiko eta demokratikoen erenbutik ba, jorratzea gure estrategia politikoa. Konpromisoa jaso genuen egin beharrekoa bide horretatik izango zela, eta hildo berean, ezkerra batzaleak botazibun galdera zen, apustu horretan sartuz gero, bukaraino izango zen, ero eta erdi, bide erdiko helburu bat lortu arte, eta guk argia dira zegoen, bukaraino izango zela. Akordio estrategikoa zen, helburua argiki adierazten zuen, gure helburua aurrerantzean izango zara, elkarlanean Euskal Estatuaren aldeko bidea egitea. Bueno, naturalean, ikusi genuen akordio hori irekin behar zela, eta orduan planteatu zen ba, alternatiba bueno, ba, sortu berri zen movimentuaren edo alderdiaren bueno, proposamena botatzea. Yo creo que no fue tan difícil. Yo, igual gustaría más que dijera que fue larguísimo, que estuvimos horas y horas interminables con discusiones bizantinas donde nos enfadábamos y tal, pero es que no fue así. Epe motzean egin genuen, sei hilabeteko prozesu batean eratu genuen eta ezkerra abertzaleak alternatibarekin akordioa, eta horren ondorio gisara bildu sortu genuen. Ez ginen detalletan oso kostiente, ez genekien, porque kartzelan beti ere esaten dugu, ez? Bueno, zu dituzu percepzioak eta badituzu informazioak, baina ez dira integralak. Baina gu bizi izan genuen urrats bat bezala, geiketareako urrats bat bezala. Habíamos hecho lo difícil, que era sentarnos en una mesa, conectarnos, anteponer lo que nos unía, lo que nos separaba, pensar en un horizonte muy claro que compartíamos, que era el de vamos a construir un proyecto político que aspira a ser hegemónico, que conecte con la gente y que, por tanto, tenga que incorporar perfiles y realidades diferentes a las clásicas de cada uno de donde veníamos, y ese era el objetivo. Alba zen, gehiago irekitzea ere, etzegoen beste aukerarik unianetan, ez da, 2011ko hauteskunde pasatu arte, aralarrek etzuelako borondaterek adierazi. Gure txan ere, ba, momentu horretan esan ikusten, bueno, sektore batek behintzat zuen ikusten hauteskundetan elkarrekin joatearena eta baldintzak ere ziren ematen. Bilduren zerrendak herriz-herri osatu ziren giro oso berezi bat. Eta kontuan izan behar du, ezkerra abertzaleko ekideok gure gain eta ezkerra abertzaleko militanteen gain fokoa jarrita zegoen. Foko juridikoa hori bagenekien, eta horrek eramantzun zerrenda horiek egitera inoiz beste inolako zerrendatan egon zen kidekin eta. Yo recuerdo que en esas elecciones nosotros tuvimos que hacer listas
sin la posibilidad de contar con 30.000 personas. Había 30.000 personas en Euskal Herria, en la CAP y en Nafarroa, que no podían ir en las listas de Bildu porque si aparecían en esas listas iban a ilegalizar inmediatamente, iban a tirar inmediatamente toda la lista por aquello que se determinó del todo ETA y toda esta historia, ¿no? Bilduren zerrendaketa osatu ziren, aurkeztu genituen junta elektoraletan, eta bere alakoan PSOE-ren gobernuak impugnatu zituen zerrenda horiek, eta une berean, disegituan, auzitegi gorenak onartu zuen. Maiatzaren bostean, konbokatu den du manifestazio bat Bilbon, jendetsua, oso ondo gogoratzen dut hori. Recuerdo bien, era el jueves donde a las 12 horas tenía que haber arrancado la campaña electoral, hicimos una mani en Bilbao y esa mani, para ser un jueves y a las 7 de la tarde, que creo que fue aproximadamente, ya fue muy numerosa y ya veías caras que te extrañaba porque no eran las caras clásicas que uno espera ver en ese tipo de manis y en ese tipo de movimiento político, de corriente política. Egora berri bat irikiztetekanaren nahi hori, ilusio hori zegoen, hori dena han zegoen borbor zegoen, ez? Amabitan, Tribunal Konstituzionalak eman behar zuen bere ebatxia, ez? Kontutan denbora osoan ikusi, ez da, Damoklesen espata hor zegoela, eta izan zitekela, han zegoen ilusio eta guzti hori, partan berak elitzea, ero eta ez. Eta, esan momentu oso garrantzitzuak izan zean, urduritasunen momentua. Txuri ero beltz. Beltz ateratzen bali bazan, Eusko Alkartasunakoek galtzen zituzten alkartetxe guztiak, hipotekaturik baizeupatzen. Oskar Matute, langabezira. Eta ni neu, barrura, ez? Ikusten genuen, ez da, emateu baiz, baina ez dugu ezer esango, ya ofizialki jakin arte. Creo que fue 5 minutos antes de arrancar la campaña electoral o algo así, cuando se nos comunicó que nos podíamos presentar a las elecciones. Zerrendak onartzen ziren berri etorri zirenean, ja hori ja sekulako festa izan zen. Batea ginean, zezenak urtetzen diren bezala Sanferrinetan, eskena tokira. Malkoa galdu guztietatik. Tentsioa asko zegoen pilatuta, tokatu zitzen guk eusko egitea. Beti ere aspitik eta jendea asko genitzegin ez da, eta gara zegoen oso posu. Maiatzaren 22an, Hego Euskal Herrian egongo diren udal eta foru aurkezpunetan egongo dela esan dezakegu orain bat! Oso garrantzitsua izan zen, eta oso garrantzitsua izan zen, nik esango nuke, batetik, zera, 10 urteko ilegalizazio hori amaiera ematen zitzaiolako, eta hori etzan gauza txikia. Pello zegoen oporretara juteko, ero ez juteko, bizot, keska horrekin. Eta Rufik ikusi zuenean ekitaldia, eta ze ambiente zegoen, ze giro zegoen, arenalean, esan zion Pello Junzetxez oporretan, zeia kampaina eginda dago. Kampainek esate duten erronka nagusiena da, alik eta jende gehienea heltzea, konbentzitzea, ilusioa sortzea, eta batzutan errazio esaten da, estatuan zailago esaten da. 2011ko udal hauteskundeak izan zian, la tormenta perfecta, ez da. Lortu genuen, nik uste dut, jendearen ilusioa piztea, izugarri. Así como llegar hasta el arranque de la campaña fue muy adrenalítico, yo creo que la campaña fue una gozada. O sea, para mí, personalmente, será la campaña electoral que recuerdo con más cariño, porque era una campaña que se movía por pura ilusión. O sea, y no era tanto el cálculo de, y que me perdonen los expertos en comunicación, de lo que tienes que decir y lo que no y tal, sino que era una campaña que se movía por la ilusión. Jarraitzen genuen bileretan, jarraitzen genuen lanketetan, nahiz eta hauteskundeekin loturiko esparru horretan ez geunden, ez? Negoziazioak zabaltzen joan ziren ere mu desberdinetara, eta hortik gero laster epein nahiko motzean, ez? Amaior etorri zen, ez?
igande hartan, korrika amaitzen zan Donostian. Amaitu genuen kilometroa, ni gelitu nintzen, eta etorri zian, eskilarazaleko nire lagun bat, lagun hon bat, esan ez, karneta daukazu aldien, ibai, ba, ekarri eta sinatu hau. Sinatu nun ikusteke, ze sinatzen nuen. Eta amaitu nenean, esan zian, bueno, Gipuzkoako zerrenda buru. Kontxo. Eta horrekin geritu nintzen. Ilegalizazioen aurrean eta 40.000 pertsona ezintzutela aurkeztu, zerbait egin behartzen, eta zer egin horretan, baukera bazan zerrendetan egotea. Konfientza osoan nuken. Eta esaten nien nereki dei, eta nik uste pentsatzen zutela pixkate erotuta nengoela. Eta emaitzak esaten zuten bezain txarrak etziala izango bagenekin, baino hain honak ez genituen, espero. Hogeita bi, amalau. Guk hogeita bi, Euskal Herrialtzaleak amalau batzarkidez. Eta hori izan zan hasiera. Aurren ez genuen espero irabaztea, eta irabazita gero ez genuen espero alkatetza lortzea. Atera genitun emaitzak, irabazin genuen, baino besteek bi hiru partiu bat egin behar zuten, hori egida da. Eta lehenengo ideia zen, ba, beraiek atako zutela alkatetza eta gu oposizioan gelitu. Nik gogoratzen dut, Jone Goizraia, lagun hona dana, arek esaten zian, Martin, ez duzu gobernatuko, irabazi bai, baina gobernatu ez. Eta nik esaten nien bai, gobernatu ingo dugu. Eta ala izan zen. Hogeita hiru gozetik, Martin Galitani jauna diputatu nagusi hautetxea aldarrikatzen dut. Juan Carlos Izagirre Hortelano jauna, hartua duzu Donostiako udaleko alkate kargua. Hogei urte egon ginean, ba, alkate batekin, euskalduna etzana gainea, gabe geneukan eta daukagu, ba, Donostia eta Euskal Herria, ba, hizkuntza bat eta kultura bat badituela, euskera eta gure kultura, eta keinuak importantia ziela, ba, lau urtetan izan ziren bezala. Formal ari, bilintz bezala udalean sartu bagera kantari. Bueno, ba, sartzerakoan jauregian, ba, impresio handia daukazu, ez gaude ohituta, hauzien egoen ohituta baina pein, baina hasieran impresioa eta jendearen tratamentu da, hasieran Don Martin deitzen ziate, eta ni, mesedez, ni Martin naiz, ez nire Don Martin, eta, ba, ugirrak altxatu iten zian, zutitu iten zian pasatzerakoan, ez da? Eta, mesedez, ez eitzeste zutitu ni pasatzen nahi zelako, ze bestelaren naiz pasatuko, eta listo. Alen nengo gauza ingenuna zan, deitu, Donostian zeuden, auzo elkarte, eragile, danak, eta udaletxera etortzeko, asamblea moduko batzuk ingin itun, eta diaz egin nire nola inagin itun gauzak, beraiekin, danon artean erekin egin nulako Donostia. Hegemonia irabazten da jendearen baloreetan, eta hori oso zaila da. Jendearekin egon behar da, jendearekin hitz egin behar da, jendeari begietara begiratu behar zaio, eta konbentzitu egin behar da. Ba, ikasin behar da, beste batzuk bizitza osoan, egin dute lan hori guk ez, eta orduan ba, lan asko egin behar izan genuen, ikasteko, trebatzeko, gobernua osotu genuen, segituan, eta nik aitortu behar dut, sekulako gobernurik onena egin gen dula. Bueno, kasunean bi hildo nagusi uki genituen, bat asan erreforma fiskala, alegia, gizarte justuago, solidarioago, aurrerakoiago baten alde bultzatuko zuen politika fiskal eta eredu fiskal berri bat martxan jartzea, eta beste alde batetik, iruzurraren aurkako zero tolerantzia. Apustu argi egin dugu hondakinen kudeaketari dagokionez. Orain dugun kudeaketa sostengezina da. Gure apustu nagusietako bat zen hondakinen inguruan, eta bueno, pixka bat erraustegira alternatiba bilatzea, nez eta gai sektorial bat izan, hondakinen gaian ikusi zen, gaur egun aipatzen dean eredu neoliberalak imagina dezakeguna zein sektore nolabait simbolizatzen duten, ba, eraikuntza sektore handiak, entitate finantzarioak, alderdi politiko nagusiak, gure gaian guztiak zauden lotuta, eta guztiak zauden eredu batean. Horregatik gurat, gelditzea baino gehiago alternatiba eraikitzea zen gure apustua. Baina horrek ere eskatzen zigun, ordura arte eraikitako arkitektura hori
aloratzen joan martzela. Nik uste dontzala hasierako fase bat, nun denek uste zuten, demora gutxiako geundelaan, ba, hilabete batzutan, urte beteatian, ba, porrote ingoen nula. Baina nahikoa da urratsak ematean norabide egokian, etxaiak eta egungo sistema kapitalistaren zutabeak eusten dituzten beste agente horiek urduri jartzeko. Instituzio batetara heltzea, ero gobernu batetara heltzea, ez dela boterera heltzea. Hori askotan esaten du Ezkerra, baina askotan ahaztu egiten zaigu. Zuk oso muga handiak dituzu. Banketxe bateko lehendakaria eta lehendakari ordea etorri zian, alkatetza hartu eta berehala, ba eskatuz beraie zuten lursail batean rekalifikazioa egitea. Orrun proposatu genien lurra guk erosi eta guk egingo genitula etxebizitza publikoak eta alokairuan jarri. Eta horretarako eskatu genien mailegu bat. Erantzuna izan zen, mailegoik ez gendu laukiko, eta legealdi guztian ere euro bakarra etzigutela emango etxebizitza publikoa egiteko. Guk izan genuen eskaintza bat, komunikea bide ezagun batena, nola izateko, bueno, egiten baduzu erraustegi txikiago bat, adibidez, nola bait guk erderaz esaten dena, pista aterrizajea bat landuko dizuegu. Jokoan, sartu zaitezke, egin ditzakezu horrelako mugimendu bat, eta zu aldatzen hasten baldin bazara nik lagunduko zaitu. Eta bestela, egurra jasoko duzu. Ekaitza izan zen. Nik uste dute kupida gabeko portaera izan zutela gurekin. Nik uste dut oso bortitza izan zela, batez ere ikusutelako egiten ari ginela. Bon, bazekiten Ezker Abertzalean eta diskurtso hori eta proposamen hori bazegoela. Baina zuten inoiz pentsatu ausartuko ginela norabide horretan urratsak ematera, ez? Eta ez hori bakarrik. Gure adierazten ari ginen, planteatzen genuen eredua posible zela, egingarria zela, eta gainera ez duela kaos handirik sortzen, ez? Uneko nabarmena da, ikusita urrundorengo hilabetetan jaso genuena, zein norabide hartu genuen ez da. Adibidez, aberastasunaren eta fortuna handien gaineko zergaren aurkako kanpaina ikaragarria izan zen. Ematen zuen hori jarrita Gipuzkoako enpresari eta fortuna handi guztia joango zirela ez dakin ora, gero ikusi genuen datuetan deslokalizazioak edo mugimenduak benetan oso gutxi izan zirela, ez dela inerreza, diskurtsoa erreza da, dena joango dira. Eta gero, ba, bueno, ez da inbestera. Nik ez dut uste Ainhoa, Intxarrandieta eta niganako horrelako mendeku goze personal bat egon zenik, esan daiteke, baina bat ipat nire iruditzen zait EH Bilduri mezu bat eman nahi zitzaiola eta da eskarmentu hau da. Horrelako nolabait erabakietan aldaketetan sartzen bazarete ez da dohainik izango. Absurdoa esan totala. 12 ardi jartzeatik parke batean belarra jaten. Ba, ematen zuen, oreka ekologikoa usten genula. Fisek aterazun inkusta bat zeinean esaten zen Espainiar hiritarren artean gorrotatuena zala Bin Laden, bigarrena Gaddafi eta hirugarrena Garitano. Urrengo egunetan hil zuten Bin Laden eta handi gutxira Gaddafi. Beraz, geltzen itzan ja lehenengo hilaran. Gaur egun ematen digun perspektibatik, esan behar genuke, hor behar genuen olako babes izugarria inguruan, arrezi potente bat gobernu hori eusten lagundu behar ziona eta aurrera egiten lagundu behar ziona. Eta hori etzan egon. Asko pentsatzen dute badakazula el boletin ofizial eta horrek aldatzen dula mundua. Horrek ez du ezer aldatzen. Zuke boletina jarri dezakezu nahi duzuna. Jendeak ez badu lertzen, ez badu abesten. Bueno, etorriko da beste bat eta beste gauza bat jarriko du, kitxo. Eta horrek eskatzen du epe luzerako begirada lantzea, eskatzen du konplizitateak sortzea. Niretzat instituzioak ez dira vanguardia, dira retaguardia. Eta hori da batzutan kostatzen zaiguna ulertzen. Naiz eta kontradizioak izan, ez eta momentu batzutan gure artean ere esan daitezken urduritasunak egon, importantea dela baita ere epe luzeko perspektiba hori. Hau da, alternatibara egiten ari duzu, konplizitateak sortu behar dira kontra esanetan ere. Koherentzia gaitik hementxe gaude langileekin eskubide guzti horiek urratuak izan ez daitezen. Erresa da norberak esatea, nik uste dut gauzak ondo egin ziela. Eta herritarrek ikusi egin dutela, guerek gauza garela instituzioak kudeatzeko, obra publikoak egiteko, ongizatea bermatzeko. Orduan, nolabait guretzako azterketa bat zen, eguneroko azterketa bat,
eta azkenean rebalida irabazi gainditu genuela uste dut. Egin genuen amultzo batean jarrita oso gobernu aurrerakoia izan ginen. Gero ere ondo ordainarazi ziguten. Baina nik uste dut, gure ritmoan eta gure mugekin eta abar zehatu ginela gauza asko aldatzen. Eta oso modu modernoan eta aurreratuan. Gure lan hildo bat izan beharko du oraindik ere jendeari zertan nahi gehan eta ze proiektu daukaun erakutsi modu zuzenean, zergatik, ba, medioen atzean eta ba, benetan agintzen dutenak daudelako eta beraiek ez dutelako ezer aldatu nahi eta gut bai. Erregimenak badaki, era berean hauteskunde hauek importanteak direla. Eta buru ateratzen saiatzen ari dira, alduten modu guztietan, dituzten tentakulo mediatikoak ere, eta politiko guztiak erabiltzen. Aldaketaren kontra egiteko, baina hemendik, erregimenari ere esaten diogu, jai daukazue. UPNek eta PSNek urte luzez zabaldu zuten jendartean, instalatu zuten jendartean ideia hori, en fin, hemen beti berberek gobernatuko zutela, hemen gauzak etzegoela aldatzerik. Bigarrenik, arlo sindikalean baita ere, regimenak bazukan ba, UGT eta komisioaren arteko eta zen nen arteko nelkarlanaren hanka, poter ekonomiko bat baita ere, Nafarroako kutzak, eta laugarrenik potere mediatiko bat. Bon, nik uste, benetan aldaketa sozial eta bereziki politikoa posible zela, sinetsi genuen lehenengoak gu izan ginela. Bildu izan zela. Bueno, Joseba Ziron naiz, eta heldu den urteko hauteskundeetan aurkeztuko naiz Euskal Herria Bilduren zerrendan hautagai bezala. Bueno, nik baiezkoa eman nuenean, espero nuen Iruñeko zinegotzi utxa izatea eta EH Bilduko bozera maila. Eta hori niretzatzen sekulako, ez dakit ez, ohorea. Batzen ez tertulia batetan hartu genuen nolabaiteko idatzi gabeko konpromesua boskatzeko denek lau zerrendetatik boskatuena. Ez? Orduan, hori gau, idatzi gabe zegoen eta zegoen oso, oso garbi. Eta bai gogoratzen dut hor martxo aldean edoia aurre kanpainan ginela lagun batek, politikaz asko dakien lagun batek, esan zidan, ze gaizki duzu Joseba alkate ez ateratzeko. Horrendik anera emozionatzen naiz, eh? Emozionatzen naiz, zene izan zen, hainbat eta hainbat urteen, lanaren, ba, ondorioa edo saria edo... Orduan, goratzen naiz beste zinegotzi batek esan ziala, joe, balkoira atera beharko dugu. Eta ez, nik esan nion ez, geratu gara jitsiko ginela, eta esan zian, ez dakizu ez duzu ikusi nola dagoen enparantza, ez da? Eta orduan bai nire buruari esan nion, ostia, Aziron, bizitza nola aldatu behar zaizun, ez? Ondo ez baina, baina, San Ferminak, bai, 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 buruan daukat, ba, bueno, Iruñan ze jai aurreratu ziren San Ferminak, ze poza, eskubiari ba, argierak ustea hemen gaude. Askotan, galdetu didate, aberria enaizen geratu penarekin txupinazo ez botatzeagatik nik beti esaten dut gauza bera, ez? Txupinazoa, nire txupinazo pertsonala egun horretan izan nuela. Kontuan hartu, hemen, oza, bai Iruñeko udalean eta bai Nafarroko gobernuan, bi abertzale, bi euskaldun. Egotea hori ineditoa dela Nafarroko politikagintzaren historian. Ezin ezkoa zirudiena, posible genuen, nun gehiengo bat eratzen altzen, UPN eta Alderdi Sozialista irrelevantzia politikora eraman da. Eta hori posible zela, irudikatzeak, ba, zeruko ateak ireki zizkion Nafarroko etorkizunari. Eta emozioarekin hitzein nuen euskeraz,
ahaztu zitzaidan erderaz hitz egitea, eta horrek suposatuko zuen ja urrengo gunean Diario de Navarran eta lehenengo kritikak. Eta batez ere, badakit, zuekin kontatzen dugula. Zuekin kontatuko dugu beti, eta zuekin batera egingo dugu aldaketa. Gora, Iruña! Asko uste zuten horrelako gobernu batek ez duela urte bat ere iraunko. Eta horregatik gure helburua izan zen, ba, aldaketa horri nolabait base oso sendo bat ematea, etorkizunera begira, urronka nagusiak hortikan etorriko direlako. Franco hiltzenetik Iruñan ez da horrelako gobernu alternatibo bat izan, beti edo eskuina edo asko JPCN egon dira alkatetzan, orduan sekulako aukera zela ikusten zen. Ba, geneukala izugarrizko erantzukizuna eta izugarrizko erronka aurretik, aurreko hamarkadetan egindako politikak iraultzeko eta bestelako eredu bat posible zela irudikatzeko eta herritarrei hori erakusteko. Hartu ginen berehala, botere faktikoak oso indartsu zeudela parlamentutik kanpo ere eta instituzioetatik kanpo ere eta trabak etziren txikiak izan. Harritu egin ninduen momentu batzuetan edozein tontakeria batekin kanpaina bat montatzeko zeukaten errestasunarekin, ez? Alkatetza eskuratu eta handik 3-4 hilabetetara, adibidez, Diario de Navarrak montatu zuen kanpaina bat Iruñeko zuaitzak, ez, haundiegiak zirela eta hainbat kaletan iaia leioetatik sartzen ari zirela adarrak, ez? EH Bilduren kontra oso bortizki jo zuten momentu horretan eta jarraitzen dute bide horretan ere badakitelako. Badakitelako gu garela, azkenean benetako alternatibara aldatzailea Nafarroan. Nafarroan eta Nafar herritar gero eta sektore zabalagoetan. Iruña izan daiteke aintzindari eta izan daiteke baita ere eredu bat, ez, esportatu daiteken eredu bat, nola naiz eta bost zinegotzi izan, naiz eta ba hori, ez, udal gobernuan zati txiki bat izan, kapazak izan ginen aglutinatzeko ezberdinak, ezker oso ezberdinak eta indar progresista oso ezberdinak, eta 4 urteetan zehar guk lideratu genuen prozesu hori. Uste dute bide garrantzitsu bat ekin zitzaiola eta aldaketa batzuk jendarteak oso garbi ikusi zituela eta baloratu zituela. Bat da memoria historikoarena, Mola eta Sanjurjoren desobiratze prozesua eredugarria izan zen, eta bestea berdintasunarena. Ez dugu ahaztu behar, oso Iruña bilakatu zela referente bat estatu mailan eta haratago ere, batez ere emakumeen kontrako erasoen aurkako borrokan, ez? Erregimenari aurre egiteko oraindik badugu bidea, baina bueno, hor goaz, poliki egi agian, baina bagoaz. Nik uste dut azken urteetan eta azken 4 urteetan ere bai gauza bat gertatzen ari dela, ez? Eta da, nik uste dut baloreetan euskal jendartea 4 herrialdeak kontuan harturik asko zere gertuago dagola ezker independentistak ordezkatzen dituen baloreetatik UPN eta PNV-ek indartzen duten, ero defendatzen duten baloretatik baino. Osea, herri hau PNV eta UPN-ek nahiko luketen baino ekologistakoa da, feministagoa da, berdinzaletasunaren aldeko gehiago da, soberanistagoa da. Guk argi da, esaten dugu, nahi dugu Nafarroan, Nafarrok hartuko ditugun erabakiak, errespetatuak izan daitezela baita ere, Euskal Herrian egituratzeko orduan, eta horregatik guztiagatik, Euskal Herria Bilduren proposamen konfederal bat, da, eta horretan nagusitasun demokratikoa eta politikoa Nafarroan erabatekoa da. Kontuan hartu behar dugu, Nafarroaren estatusa ez dugula Nafarroko bozkatu. Gero eta nabarmenagoa da, eta pandemiak zerbait utzi baldin badigu agerian, bada, Madrilen erabakiak hartzen diren bitartean, eta Nafarrok zer esanik ez daukagun bitartean, erabaki propioak hartzeko, horretan galtzaile, herritarrak ateratzen direla. Eta bada momentua, eta EH Bilduk bere eginkizun politikoan hori dauka lehentasun,
Eta bai da, eztabaida sozial eta politiko hori piztea. Nafarroak eta Nafarrok erabaki dezagun. De Álava siempre se ha dicho que era históricamente el herrialde de los curas y de los militares y de la derecha. Con Navarra teníamos cuarteles, seminarios, toda la infraestructura de dominación del régimen se concentraba. Darle vuelta a eso era muy duro, pero ahí se fraguaron luchas importantísimas. El 3 de marzo. Araban, azken, 20 urteetan, demagun, ba, eraldaketa soziologiko, politiko oso handi bat eman dela, ezta? Ez dago ja Araba gris, kontserbadore hori inondik inora, eta eraldaketa oso handi izan da. Pepek eta Marotok erabaki zuten arrazakeria mugaraino eramatea, ba, hauteskunde errendimendu batengatik, eta hor bizi izan zena, zoragarria izan zen. O sea, venía fraguándose un movimiento que con el Gora Gasteiz, por ejemplo, con movimiento antirracista, pues llegó a ponerle al PP, al régimen, contra la pared. Gora Gasteizen, adibidez, ni kamioigarraiolaria nintzen. Ibili ginen, ni eta, bueno, nire gertukoak, ba, arrazakeriak eren kontrako ba, elkartetan eta parte hartzen zuten, eta imaginatu, giroa nolako izan zen. Ni gogoratzen dut, Amabekin Zuriaren plaza bete-betea, ez da, ekitaldi koloretsua eta oso polita izan zena, eta nik uste dut, horrek ere, ba, mugarri bat suposatu zuela, Gasteizen lehen azaldu duen eraldaketa soziologiko horretan, ez da. La gente supo captar realmente que EH Bildu era capaz y veía a EH Bildu como ese instrumento. Y se arrimaron en ese momento muchos sectores que no habían votado nunca a la izquierda soberanista y porque veían que era el momento. Euskal Herria Bilduk bere eskaintza egin zuenean, bapatean, nolabait ere ate bat zabaldu zen, eta, bueno, ate horren zabaltzearen ondoriozko poza, nik lehendabiziko pertsonan oso gustora bizi izan nuen. Con esa generosidad, sabiendo que el PNV no lo iba a hacer, no iba a corresponder, logramos arrinconar al PP institucionalmente. Mugarri bat izan da, nolabait ere, memoria kolektiboan gelditu dena, ezta? Eta gero hori oso ondo argi modu argian ikusi izan dugu, gero Maroto kongresurako bidean jarri nahi zutenean, eta nolabait ere horrek ere mugimendua edo mobilizazioa ekarri zuen, bai hauteskundetan ere, eta hortik nik uste dut azaltzen dela baita ere, Iñaki Ruiz de Pineroren hauteskundetako garaipen hori, ezta? La situación estaba, con los sondeos que había, estaba muy reñida. O sea, incluso nosotros hacíamos cálculos de que estábamos a 500 votos de quedarnos por delante. Llegamos al estudio y Maroto rompió el debate, el orden del debate, y entonces fue cuando yo salió el tema de la pobreza y el tema del racismo, y de repente el hombre explotó. En aquello diciendo, tú eres un terrorista, no quiero saber nada de terroristas, porque eres una vergüenza, eres un desecho de la sociedad. Y la verdad es que en ese momento se te pasa por la cabeza pero cantidad de cuestiones. Y dices, bueno, ¿qué le respondo yo a este hombre? Y entonces se me ocurrió, lo mejor es responderle con una sonrisa. Azkenean, Marotok Gasteizko hiriari, bueno, poz desberdinak eman dizkiola, ez da? Osea, guk asko poztu ginen guztiok, alkatetzatik eta modu horretan, ba, kanporatu genuenean, baina esketzen bakarra izan, ez da? Nolabait ere, bakunatuak gelditu ginen Marotorekiko eta bere xenofobiarekiko, eta hori gero, ba, bueno, ba, islatu zen, ba, Iñaki Ruiz de Pinedoren garaipenean, esango genuke, autoeskundetan, eta Marotok kongresutik kanpo gelditu zenean. El cambio fundamental de Álava en los últimos años ha sido un cambio social. Las organizaciones populares, los militantes, las militantes, los nuevos movimientos han tenido una importancia determinante en la creación de nuevas respuestas. Segunda,
Bueno, ba, beste lekuetan ematen ez den edo zailki ematen den hibridazio politiko prozesu desberdinak anitzen arteko elkarlanak eta bar, ezta? Hemen azkenean ezker soberanismoak, ezker independentismoak, ba bueno, ba historikoki gutxiago izan da, ba beste behar batzuk izan ditu baita ere elkarlanean aritzeko. Eta hori asko nabaritzen da giro politikoan. En la medida que todo eso ha confluido, la imagen que se estamos exportando hacia afuera es precisamente que hemos dejado de ser esa ciudad de curas y militares. Zintzotasunez, pentsaten dut EH Bilduk zerbait ona egin badau azken urtietan Bizkaian, eta zerbait ona egin da, ose ikusi da gure evoluzioa Bildu hasi zanetik onantza gitzi-gitzika Bizkaian gerota gehiago garela, gerota babes gehiago daukagula, eta nik uste dut hori lortu dugula hurbiltasunetik lan egiten dugulako. Alde batetik uste dut Bizkaia plaza ezberdin badala, oso errotuta egonda Euskal Herri Jeltzalea eta ondino dago. Galdakon be bai. Batez ere PNV eta PSOEren gobernuetan ez daukaten inolako oposiziorik, ez? Orduan, bueno, haiek nahi izan dutena egin dute urte luzez. Gustatuko zaigu gehiago gutxiago Bizkaiak ze bozkatzen duen, bozkatzen duena libreki. Hori aldatu egin behar da. Eta nola aldatzen da? Alternatiba hobeago bat eskainiz. Eta orduan aldaketak uste dute Bizkaian beste erritmo bat. Dekola, orduen apurke ikusi da nola, ba, beste esperientzia batzuk Nafarrokoa, Gipuzkoakoa, ba, bueno, korronte hori ona heltzen ari dela. Eta kasu horietako bat gugara, Galdako da. Prozesu normal bat izan zen herrian, eta oinarriek ni proposatu ninduten. Ditu zidatenean gelditzeko kafe bat hartzeko, konpartitu egin abenien familiarekin, lagun batekin, konsulta inaben, bebai. Eta, bueno, hori momentu horik danak eitutak, pues, hartu naben erabakia. Asko hausen hartu ostean eta erabaki naban aurkeztu behar nintzela. Proiektu honetan parte hartzeko, jenteak nire alde gineban, orduen horrek indarra moten dago. Ni ikusten ditudanean gauzak aldatu behar direla, pentsetan dut parte bat izan marna salen naizela, parte aktiba bat. Zu ez baduzu sinesten, ezin duzu joan jendiengan esaten posiblea dela aldaketa hori zure burua ez baduzu ikusten leku horretan, no? Baina inbeste momentutan be, esaten oso zaila da, oso zaila, 40 urte ostien aldaketa hori emotea eta, zalantzak handiak neuzkan. Igertzen zen nolako aldaketa gogoagoan kalean eta gu, alternatiba gisa ikusten gintuztela. Eta horrek, apurka-apurka, sirimiri baten antzera, gitxinaka-gitxinaka bustitzen doa eta bitu, hemen gauz. Ospatu zen. Oso polita izan zen ni hemen areto honetan hartu nuenean makila. Kanpoko txaloak entzuten ziren nire izena agertzen zenean, oso emozionante, negarrez egin nuen. Oraindik emoziona egiten naiz. Argi dagoena da, esperientzia bat itzi dugula udaletan, eta esperientzia bat generatzen gauzela bebai udaletan, ez? Eta horrek dakar benetako aldaketa herrira. Nik uste dut esperientzia hori beti izango dela baikorra, guk itzi dugun aletzue, eta orain gauzen udal guztizetan egiten ari garan lanak, nik uste dut horrek beristen gaitzuela bebai. Egin nuena lehenengoz hori izan zen beratzea, alkatearen soldata, ni neukan administrariren soldatera, eta hori suposatu zen 140 beratzea alkatearen soldata.
diru asko, dirua herriarena dena, eta bueltatzen dena herriari. Gobernu honen indarra batez be, bere anistasunean dau. Lau alderdi gauz, gobernuan, hau da, esperientzia oso gitzi dauz Euskal Herrian olakoak, eta hori jenteak kalean oso ondo baloratzen dau. Hau da, lau ezberdinen arteko lotura hori lortzea, eta jendeak ikustea kalean, sensibilidad ezberdinak batzeko gai garela, eta kudeak eta eraginkor bat aurrera eramatea, lauron arteko programetan adostasunak lortuz, eta proiektak aurrera eramanez, horrek balio oso handia deko. Saiatu izan garen abe bai, kalera begira, udala zabaltzea, hau da, irekitzea, ez da oso erreza, 40 urteren ostean, hori guztia aldatzea, baina jendeak eskertzen daue bai. Batzuntzako erakunde batzuk eurenak ziren, eta guretzako ez dira ez gureak ez inonak, ez? Erakundietatik egin behar dana da lan bat, eta guk egiten dugun lana ikusten da herriak konpartitzen dauela, herriko eta herritarren balore ezberdinekaz bat egiten dugulako, gehiengoaren ideia horrek, ideia ekologistak, feministak, horrek daroaguz gure ADN-ean eta gure programetan eta gure ideietan, eta horrekin lan egiten dugu egunerokotasunean, udaletiatik hasi eta beste erakunde batzutan. Beste herrialde batzutan gertatu dena, apurka-apurka Bizkaira heltzen ari da. Eta ezinbestekoa da, EH Bildurentzat, gure baldin badau, maila nazionalean alternatiba sendo gisa finkatu, ezinbestekoa da, Bilbo inguruko herrietan eta esparro ezberdinetan ahalik eta indar gehien eukitea. Bilbok nolabait bere iragan industriala aztu du eta urrezko arraultza guztiak kokatu ditu saski berdinean, zerbitzuen saskian. Zer eragindu horrek? Batez ere gazte eta emakumeak lan prekario eta behin-behinekoetara kondenatzea, eta hiri hau turistifikazio eta gentrifikazioa modu nahiko bazati batean edatzea, auzo horietan bizi ziren bizilagunak nolabait auzo horietatik kanporatuz. Gainera, Ezkerraldean ere prozesu hori oso argi ikusi dugu, desindustrializazio prozesu batetik, zerbitzu prozesu batera, edo zerbitzuetara bideratuta dagoen prozesu batera, eta horrek prekarietatea bakarrik dakar. Argi dago Bilboren aldaketa betik eta Ezkerretik emango dela. Bilboko herri mugimenduak, Bilboko gazteek, Bilboko jendarteak eragingo duela aldaketa hori. Badirudi Bilbo eta Bizkaia baloreetan oso tradizionala izan dela, alderdi jeltzaleak dituen balorekin bat egiten duela, baina badago beste Bilbo urbano bat, aurrerakoi bat, ezkertiarra, feminista, ekologista, eta gure baloreak ere jendartean oso errotuta daude. Guzti horren aldarrikapen, sentsazio, ilusio eta banadalakoak Euskal Herria Bilduk egunerokotasunean eta gure programan hor txertatuta dauz. Eta beraz, horrek egingo daue bai Bizkaia ezberdin bat bizarre dutzit, horrek egingo daue bai, gero eta jente gizagoek pentsatie Euskal Herria Bildu izan behar dela gobernatzeko alternatiba bai udaletan eta bai beste erakunde batzutan. Gue ez dugu ekarri hemen proiektu bat lau urtetan egiten dena eta gero alde egiten dugu. Gure proiektu da etorkizunera begira. Gure etorri gara geratzeko eta gure proiektua finkatzeko. Eta eredu moduan agian Galdakok balio dau hori jentak ikusteko EH Bildu gai dala ezberdinen artean akordioak lortzeko eta gobernuetara heltzeko. Eta gobernuan egonda ondo kudeatzeko. Hori da gure helburua. Herritarron bizitza hobetzea desberdinen artean. Igual jendeak uste zuen horrelako eredu aldaketa ez zela posible, ez? Eta Ezkerraldean ere oposiziotik beti sentitu dugu oso zaila izango genuela horrelako herrietan alkatetza lortzea, ez? Eta lortu dugu. Orduan horrek ilusioa eta esperantza ematen digu. Erakusten ari dugu egunez egun gobernatzeko beste eredu bat badugula eta alternatiba ere posiblea dela ez bakarrik herri txiki euskaldunetan, ez, ja hasi gara zonalde urbanoetara hurbiltzen. Eremu honetan Euskal
Euskal Herriko biztanleriaren eren bat bizi gara, gutxi gora bera milioi bat pertsona, eta hemen gertatzen den guztiak eragin zuzena dauka ez bakarrik Bizkaian, baizik eta Euskal Herri osoan. Eta erronka hori da. Hau da, hiriburu horretan, Ezkeraldean, eta nolabait ere gure metropolian, ezker independentista hegemonikoa izatea. Hor hegemonikoa garenean, independentzia oso gertu egongo da. Azken hauteskunde prozesuen emaitza ikusitan ikusut urduritzen hasi direla, ez? Eta arrazoiak badituzte gainera urduri jartzeko. Itxi-itxika Bizkaian ateratzen ari garen emaitzak gorantza doaz, eta hori seinale ona da. Horrela bakarrik lortuko dugulako benetan Euskal Herria gobernatzea. Si quieren democratizar el Estado, respetar su carácter plurinacional, respetar el derecho a la autodeterminación, repartir la riqueza, estaremos de su lado. Pero si lo que se pretende hacer es un lavado de cara al régimen del 78, sencillamente nos tendrán enfrente. Gu independentista gara, gu estatu bat nahi dugu Euskal Herriarentzat, Euskal Errepublika deitu diogun estatu bat, ez? Baina dago bitartean zer? Eta bitartean guk uste dugu gauzak egin behar direla. Hau da, ezin gaitezke egon esperoan noiz helduko garen, bidea egin behar da. Eta bide horretan guk uste dugu lana daukagula egiteko baita estatuan dauden instituzioetan ere. Talde parlamentarioa osatzeak izan du faktore garrantzitsu bat izan da, eta horrek aukera gehiago ematen dizkigu gauza guztietan erabaki horrak izan gaitezkelako zenbait momentutan, eta ikusi da. Aquí se decide si hay, por ejemplo, en este contexto de pandemia en el que estamos, si hay ERTEs o no hay ERTEs. Aquí se decide si las vacunas se compran y luego van a las comunidades autónomas en más o en menos cantidad. Aquí se deciden muchas políticas que afectan a la vida de nuestra gente. Aquí se deciden también políticas industriales y procesos de recuperación económica que harán que se siga llevando la pasta Iberdrola o las grandes empresas de siempre, o que de verdad apostemos por una transformación de este modelo económico, ¿no? Abertzaleak gara, ona gatoz euskal hiritarren eskubideak eta bermeak defendatzera, baina eraberean internazionalistak gara. Eta guk ez dugu bakarrik defendatzen guri ondo datorkiguna, baizik eta gizarteari eta mundu orori ondo datorkiona. Kontestua Espainiar Estatuan oso zehatza da. 1978ko regimenaren krisian gaude, eta momentu konkretu honetan nolabait ere eskubiak, erregimena salbatu nahi duen eskubi horrek, bere indarrak metatu egiten ditu eta errefugiatu egiten da ejekutiboa eta legislatiboa galtzen duenean botere faktikoetan, ez? Estatuaren alde hori demokratizatu nahi ez duen eremu horiek edo bere eskutan dauzkaten botere guztiak erabiltzen ari dira, eta oraindik botere asko dago hemen frankismoa oraindik ez errotuta dago. Horren parean dago gobernu bat, guk esaten duguna kakotxen artean kikat bat ireki duena. Guk esaten dugunean gobernu hori leio aukera bat izan daitekeela, edo aukera leio bat, ez da guk konfiantza handiri daukagunik PSOEk egin dezaken iraultza demokratiko batetik, edo batean, zer eta PSOE ere regimen horren zutabe bat izan du da. Baina bai irekitzen du inestabilidade puntu bat eta aukera bat. Erregimenaren txat nik uste dut mingarria izango dela. Ikusten baduzu eskubiko prentzan esaten duenak independentistek baldintzatzen dute Espainiako politika. Hori da estatu honen errealitatea. Eta batzuei ez zaie gustatzen, eta gustatzen ez zaien bezala eta boterea daukaten erakunde batzuetan, justiziaren irudiarekin neurriak hartzen dituzte. Batzutan izaten dira ilegalizazioak, beste batzutan inhabilitazioak, baina neurriak hartzen dituzte, bai independentisten eta abertzaleen aurka. Ez da bakarri bateragune kasua gertatu. Tribunal Superior de Justizia Kataluniakoak adibidez, katalanari buruz, hizkuntzari buruz egin ditu
nolabaiteko ebazpen batzuk, militarrak fusilamentuen aldeko apustu egiten dute, giroa da, erregimena nolabait ere arriskuan egon daiteke, erregimena salbatu behar da. Eta badakite ezker independentista euskalduna ero katalana ez gaudela erregimena salbatzeko. Bortizkeriakin erantzuten dute, ba, Katalunian egin zuten, eta egunero hori da daukaten planteamentua. Ba, batzutan izaten da, ekintzen bidez, beste batzutan izaten da, ba, hemen entzuten ditugun barbaridade guztien gatik. Eta orain daukaten esizioa, Vox izenekoa, azken finean, defendatzen du, bere garaian, euren gurasoek edo bere aitonamonek, defendatutakoa, konplezurik gabe. Guk ere planteatu genunean nola jokatu behar genuen, argi genuen ez ginela sartuko beraien eztabaidetan. Justo momentu kritikoetan, esateko argi eta garbi, ba hori fasistekin guk ez dugula ezer egingo, eta aurre egingo diegula beti. Ustedes machistas, racistas, homófobos, ustedes que niegan toda la expresión de quien no es como, o no piensa como ustedes, ustedes... Los del pensamiento único no tienen ni idea de lo que es la libertad de expresión porque la pisatean día a día. Si no paramos al fascismo, el fascismo se llevará por delante nuestro pueblo, nuestra identidad, nuestra cultura, nuestra lengua y nuestros sueños. Y un pueblo sin cultura, sin lengua, sin identidad y sin sueños es un pueblo que no existe. Yo creo que no estamos solos. Ni quisiera que nadie interprete esto como esta es la lucha de Euskal Herria Bildu contra el mundo. Yo creo que tenemos aliados. Está la gente de la Locha de Mar, de Barcelona, es decir, todos los aliados independentistas de esta Cámara. Y hay un buen número de independentistas de izquierda en esta Cámara, catalanes, gallegos y vascos. Lorpenak bai sozialki, eta batez ere, baita ere, lurraldetasun arazoari irtenbideak emateko eta soluzioak emateko ere beharrezkoa dela. Ba, desberdinen arteko trukaketa hori, ez, elkar trukaketa eta ulertze hori, ez. Gu gara nazio askapen mugimendu bat, gu gara estaturik gabeko herri bat, eta gu gara esker alderdi bat. Orduan, aliatuak Europan edo munduan bilatzerako orduan ezaugarri horiek ere kontutan hartzen ditugu. Estatuaren aurrean agerian jarri behar duguna hori da, ez, ze lurralde arazoa duen, eta demokraziaren falta, defizita daukan estatu honek, eta hori da biztan utzi behar duguna, eta hortan aurrera pausuak eman. Batzuentzat, hau da, azken aukera independentismoaren zat zerbait adostua egiteko. Eta nik ez dut horrela ikusten. Independentismoak ez du etorkizuna jokatzen, soilik gobernu hau ero beste gotea estatuan. Independentismoak unilateralki ere egin ditzazke gauzak. Beraien azken aukera da. PSOE eta Podemosek osatutako gobernu batek ez badira kapaz Espainiar Estatuan bere lurralde auziari, bere arazo nazionalei, irtenbide demokratiko bat emateko, ez dago gobernurik Espainian hori egingo dunik. Para la convivencia es necesario también acabar con la dispersión y el alejamiento de los presos y presas vascas. Además de ser una anacronía improcedente con la situación que se vive en Euskal Herria, es además una injusticia de crueldad extrema. Nik uste dut presoena herri honentzat, eta ez ezker abertzalearentzat, eta ez independentismoarentzat, lehentasun bat dela. Besteak beste, beste fase politiko batetako oraindik ondoriak direlako. Beste aro baten gaude Euskal Herrian, gauzak asko aldatu dira 10 urte hauetan, baina estatua jarraitzen du bere mendekuzko eta esepziozko gartzela politikarekin. Azken finean betikotzeko eta geure proiektu politikoa hipotekatzeko mekanismoak die, presuak espetxean ustea, euren zeniden sufrimendu areagotzea, eta geuretzako hori bai da pixu handi bat. Eta bai emozionalki, eta bai politikoki, eta bai eta etikoki, herri honek badu eskubidea bizitzeko herri guztiek bezala preso politikorik gabe. Bizi dugula, garei deitzen dioten likidoak ja ez dakik gaseosoak ere ez diren, ez? Baina hori landutako jendarte bada, ez da gertatzen delako. Landu dituzte balore batzuk, eta baloreak dira individualak,
baloreak dira insolidarioak, baina nik aldiz ikusten dut euskal jendartean, alor sindikalean, emakume mugimenduan, gazte mugimendutan eta bar, jendeak konprometitzen dela. Beti pentsatu dut gauzak aldatzeko zu zeu aldatu behar zarela lehenengo eta gero gizarte aldatu eta uste dut EH Bildun militatzea eta militatzea orokorrean horretan datzela, ez? Ikastea, beste jende batekin estabilatzea, gauza konpartitzea, eta guztion artean, ba, pizkanaka, pizkanaka, gizartea aldatzea, eta horrek beti merezi du. Azkenengo udala hauteskundetan, ingeben agerraldi bat EH Bilduri boska eskatzeko, gazte agerraldi bat, eta ehun gazte baino gehiago juntau zidan, ez? Orduan badauze, oze, gaztia deitzen dituna, ero gaztiak erakartzen dituna Bildun baitan. Dagoenarekin konformatzen ez garenok, mundua beste modu batean antolatzea nahi dugunok, Euskal Herria aske bat nahi dugunok, justizia soziala gailentzea nahi dugunok, ba, nik uste dut, Euskal Herria Bildun, ba, lekua daukagula, ezta. Ikusten dudalako azken 10 urteetan gauzak aldatu direla eta oraindik ere bide luzea daukagula aurretik egiteko eta uste dudalako ere gure belaunaldi honek proiektu honen lidergoa hartu behar duela, beti ere pues aurre gure aurrekoak kontuan hartuta eta bai etorkizunean etorriko direnekin lanean. Hegemonia ez da bakarrik instituzioan lortzen, instituzioko reforma batekin, baizik eta jendeak hitz egiten da kalian lan politiko bat itxen, ez? Politika instituzionalean dago, baina beti daukatan kabat kalean. Neretzako hori oso garrantzitsua da. Jendearen aldarrikapenak, jendearen beharrak, jendearen nahiak, jendea zoriontsuago egiteko politikatik zer egin behar dan jakiteko kalean egon behar da. Nik ez nuke esango Euskal Herria Bildu mugimenduen ahotsa denik, baizik eta mugimendue bere ahots propioa dutela, eta Euskal Herria Bildurekin, ba, elkarlan bat, elkarlan esparru handi bat ematen dela, ezta? Badago herri mugimendua, badago langile mugimendua, badago emakume mugimendua, badago gazte mugimendua, badago euskararen aldeko mugimendua, badago presoen mugimendua, guzti horiekin egin behar da. Hau da, guk herri proiektu bat jarri behar dugu martxan. Nik dakaten impresioa da, azken hamarkadan, nazio ikuspuntuan atzera pauso handiak eman direla. Ero gutxinez, kontzientzia hori ez dela indartu, ahuldu egin dela. Estatuek beti zatiketa era egiten dute edozein momentutan, ezta? Eta era egiten dute zatiketa bai Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroaren artean, hain zuzen ere erakundeak berdin-berdin ere zutelako funtzionatzen eta orduan horrek zailtasunak ere egiten dituelako eta duderik ez bi estaturen arteko zatiketa oraindik ere askoz ere sakonagoa da, ezta? Guk Euskal Herria bairekin badugu akordio estrategikoa, gure anai arrebak dira, eta konpartitzen dugu proiektu nazional bat. Ari gera, estrategia bateratuak lantzen, eta ari gera elkarren arteko loturak gero eta gehiago arilkatzen. Pendiente daukagu, Nafarroaren estatusaren inguruan esate baterako, eztabaida sozial eta politiko importante bat piztea. Euskal Herria Bilduren ardura da, herri hau zazpi lurraldez osatutako herri honen irudia, gure iruditegian mantentzea eta ez galtzea gure iruditegitik. Jendearen eskubideak babesteko, jendeari askatasuna eta berdintasuna eskaintzeko, horretarako nahi dugu guk Euskal Errepublika. Aprobetxatuko ditugun aukerak, eta ongi aprobetxatu gainera. Gu gehiengoa izan behar gara. Gehiengoa izan behar gara. Eta momentu honetan ez gara. Badago gehiengo autodeterminista bat Euskal Herrian, bai, independentista, ez. Guk ez diogu gure buruari trampak egiten. Momentu honetan PNV, ez dakigu independentista denero ez, ez dago independentziaren alde. Punto. Horren, egin behar da bide bat, eta bide hori egiten ari gara. Estatu izan nahi duen, estaturik gabeko herri bat gara. Eta badira, bi gauza, nahi eta ez, lortu behar dituzunak independentizateko. Zure herriaren babesa eta nazioarteko aitortza. Horiekin ere, agian ez da nahikoa izango, baina horiek gabe, ziur, ez duzula lortuko. Euskal Herria Bilduk independentzia ezkerretik eslogan horri ero rebindikazio hori jantzi egin behar du. Guk eskaini behar dugu jendeari proposamenak, zehatzak, aterrizatu egin behar da proiektua. Eta esan behar zaio jendeari Euskal Errepublikan gauzak horrela egingo genituzke. Jendeari argi hitz egin behar zaio, jendeari egia esan behar zaio, ze erronka ditugun momentu honetan, krisi klimatikoaren inguruan, edo bai zaintzaren inguruan, feminismoaren ikuspuntutik, uste dut urratsak eman beharra dauzkagula, lehen bai lehen. Zabaldu egin behar gera, gehiago izan behar gera.
eta gehiago edo gehiengo hori artikulatu behar da proposamen hoien inguruan. Eta uste dut horregatik urduritzen direla batzuk, Euskal Herria Bildu nahi dutelako txokoetan eta ez politika egiten eta ez politika herritarren zerbitzuan jartzen eta ez akordio politiko hoiek lortzen benetan gauzak eraldatzeko bidea egingo dutenak. Elkarrizketa batean jarri nuen mai gainean poliamorrarena, eh? Zer esan nahi nun horrekin? Hemen ohitura egonda urte luzez pentsatzera bakarrik bikote bat egon zitekeela herri honetan, ez? Eta da ero PNV Ezker Abertzalearekin, Ezker Independentistarekin eta ero PNV PSOErekin. Batzuk pentsatu izan dute herri hau beraiena zela eta alderdia eta herria gauza bera zirela, ezta? Harreman horretan PNV-ek badu eredu oso maskulinoa eta oso matxista, eta da, zuk nerekin baldin bazaude, zu nerekin bakarrik egon zaitezke. Aldi berean ni mundu guztiarekin egon naiteke. Bale? Fase hori bukatu da. Bukatu da. Guk ere poliamorraren aldeko apuste egiten dugu. Eta beraz, ni egon naiteke zurekin gauza batean, eta beste batzukin beste gauza batean. Hori askatasuna delako. Altxatu eta oiukatu ozen! Gora Euskal Errepublika! Gora Euskal Errepublika! Espainiar Estatuaren historiari erreparatzen balin badiozu, nekez pentsatu dezakezu egunen batean Espainiar Estatuak onartuko dizula erabakitzeko eskubidea. Bai? Orain, espekulatzea horretaz ez zaigu interesatzen. Eta pentsatzeko bada, Espainiari edo Espainia bezalako eta Frantzia bezalako estaduei, gero eta zailagoa egingo zaiela, gurean erreferendum bat egitea ez dela posible justifikatzea. Baina guk ezingo dugu adibidez Espainiako estatuarekin edo Frantziako estatuarekin inolako harremanik aldatu ez baldin badaukagu herriaren babesa eta herria gainean ez baldin badaukagu. Ezker independentista mandatua baldin badu, egingo du. Saiatuko gara era negoziatuan egiten, ero bestela guk herri honi emango dizkiogu tresnak herri honek bozkatu dezan. Amar urte barru, EH Bildu, gobernua zuzentzen. Anitza, baina kohesionatua, oso indartua. Gai izatea, mezutik aratago eta esaten denetatik aratago, ez, egiteko. Gobernatuko duen EH Bildu bat, gobernatuko dela, edozein ere mutan. Kapaza izango denaz bakarri gobernatzeko baizik eta herri honi hitza eta erabakia ahalbideratzeko. Herri hau eraldatzeko eta herri hau beste leku batera eramateko. Para devolver el poder a la ciudadanía y para que sea la ciudadana, como decían los zapatistas, la que mande y los gobiernos los que obedezcan. Ahaztu gabe nundik gatozen. EH Bildu sortzen dela auzoetatik, sortzen dela herri txikietatik, sortzen dela fabriketatik. Hiru zatitan zatituta gauden herri honen loturak nolabait ja pixkanaka lotzen hasita dagoen herri bat ikusi nahi nuke. Euskal Errepublikarako bidean jauzi kualitatibo bat eman duen Euskal Herria nahi nuke. Norbere esentzize jaboten dauen Euskal Herri bat. Euskal Herria aske bat, ez da, justizia sozialean oinarritua dagoena. Eta gehien bat nahi dudana da, hemendik 10 urtetara Euskal Herria Bildu izatea tresna eraginkor bat eta utila jendearen bizitza hobetzeko eta Euskal Herria askatzeko. Elkarrekin lortuko dugu herri libre bat, gurea askatasuna delako. Thank you.